eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketatu izanen ditugu. Lehenengoa Anarras elkarteko Aitziber Ganuza eta bigarrena Ela sindikatuko Oiana Goiogaina. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1955ko martxoaren 11an Nina Hagen alemaniar abeslaria jaio zen. Gainera, martxoaren 11an ere, baina 1980ean Lituania Sobietar Batasunetik independizatu zen. Bestalde, 2004 urtean, martxoaren 11an, islamistek tren ezberdinetan ipinitako 10 lehergailuk 192 hildako eta 1800 zauritu utzi zituen Madrilen. Eta bi urte beranduago, 2006ko martxoaren 11an, Slobodan Milosevic, Serbia eta Jugoslaviako presidente ohia, bere zigor gelan hilda aurkitu zuten. Goazen gaurko lerroburuak ikustera. Hirurogeita 6 koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean, 8 eta 7 kasu erregistratu dira Arrotxapea eta Tarrabian urren ez urren. Nafarroak martxoaren 28 arte luzatu ditu edukiera gaueko mugikortasuna eta itxiera perimetrala koronavirusaren aurrean. Nafarlan sarek ez ditu hitzorduak emango datorren astelen arte estatuko enplegu zerbitzuren datu baseak izan duen eraso informatikoa dela eta. Uxue Itoiz Marinelaren industriaren, energiaren eta S3 proiektu estrategikoen zuzendari nagusia izendatua. Ostiral honetatik aintzinera, 115 nazional errepidea itxiko da Erriberritik Faltsesera doan tartean sakan baten gaineko pasabidea berritzeko. Nafarroko gobernuak adierazpen instituzional bat onartu du terrorismoaren biktimen Europako eguna dela eta. Amaitu da 2006an hasitako Arrosadia Lezkairuko hirigintza garapena 184 milioi euroko inbertsio eduki duena aurreikusitakoa baino 32 milioi gutxiago. Lehen hezkuntzako eta bigarren hezkuntzako lehen zikloko ikaslei zuzendutako literaturako eskolen lehiaketaren edizio berrirako deia eginda ipuin eta komiki modalitatetan. Euskara informazioaren teknologi berrietan sustatzeko hitzarmena berritu da. Castelbines Montesen antzerkia Gaiarre antzokian ostiralean arratsaldeko 7etan. Unibertsitate antzerkiko 38. amabostaldiaren barne No es tan fácil antzeslana Iturramako Zibiboxan ostiralean arratsaldeko 7etan. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, udaberria segituan dator saioa izanen da Ingurumen Hezkuntzako Museoan 4 eta 10 urte bitarteko haurrentzat. Saioa 5:30 izanen da eta lehenagotik telefono bidez izen ematea beharrezkoa izango da. Bihar, Haizearen egia film laburra eta Saharari buruzko solasaldia izanen dira Txantreako Euskaldunon biltokian arratsaldeko 7etan. Asteburuari begira, larunbat goizean 12:30 familiendako ilargia antzerkia egongo da Mendillorriko Zibiboxean. Arratsaldean 5:30 yoga familia artean egiteko aukera izango da Txantreako Kirol eta Kultur elkartean. Jarduera 3 eta 12 urte bitarteko aurrei zuzenduta dago. Larunbatean ere, Atarrabiako Kulturetxean Pirritx Porrotx eta Marimototxen amaren intxaurrak ikuskizuna izanen da. 2 saio eskiniko dituzte, bata 4:30 eta 7etan bestea, eta sarrerak 5 euroren truk eskuratu daitezke. Gainera, larunbatean ere, ibilbedik kontzertua eskeniko du Katakraken. Beltxarga beltza aurkeztuko dute 2 saiotan, lehenengo arratsaldeko 5etan eta arratsaldeko 7etan bestea. Larunbatarekin jarraituz, arratsaldeko 6etan Berriozargo entzunaretoan ilargiaren atzean antzerkia egonen da aurrentzat 3 euroko sarreraren truk. Eta larunbatean ere, arratsaldeko 7:30 Burlatako Kulturetxean Agoan taldearen kontzertua egongo da. Igandera pasaz, goizeko 12:30 Klik-klar rezikla antzerkia egongo da Sarrigurengo udalkarpan 3 urtetik gorako aurrentzat. Igande arratsaldean, 6etan Norazoaz Kalamiti antzeslana izanen da ikusgai Antsoaingo antzokian. Eta agendarekin amaitzeko, igandean arratsaldeko 6etan eta Txantreako Euskaldunon biltokian Lego 2 pelikula ikusteko aukera izanen da lehenago WhatsApp bidez izena eman da. Gaurko komunikabideen aztalak aztertzera pasako gara. Diario de Notiziasekin hasiko gara.
Titularrak dioenez, Esparzak ez du estatuari ezegonkortasun handiagoa eragiten dion PP eta Ciudadanosen hausteagatik bere desengainu handia ezkutatzen. Argazkiaren bidez, Iruña hegoaldeko aurpegi berria erakusten du. Gainera, Nafarroan etxeko bilerak bizikideentzat bakarrik izanen direla ere aipatzen du. Horretaz gain, Seperen aurkako eraso informatikoak Nafar lansareko hitzordu berriak atzeratzen dituela jakinarazten du. Baita, langileek presazko ituna eskatu dutela San Juan de Diosen ere. Bukatzeko, Caja Rural elkargi berme sozialetan kapitalean sartu dela ere jasotzen du azalean. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, Ciudadanosen eta paperen arteko hausturak Espainia osoan mapa politikoa astindu duela da. Argazkiaren bidez, Nafarroak ez duela murrizketarik leuntzen jakinarazten du. Bestalde, Seperen zibererasoak Nafarroan egunero 300 bat hitzorduri eragiten diela ere aipatzen du. Baita Txibitek ibilgailu elektrikoa Volkswagen Nafarroara iritsiko dela diola ere. Horretaz gain, Osasunak eta Udalak San Juaneko kornerrarekin bat egiten dutela jasotzen du azalean. Eta amaitzeko, Nafarroako musika eta musikariak zarzuela antzokian daudela azpimarratzen du. Gara ikusten jarrai dezagun. Titularrak dioenez, adostasunik gabe, helburuak 0 kaleratze izaten jarraitzen du Tubacexen. Argazkian, Asier Martinez ageri da Europoetatik bueltan. Horretaz gain, familia ugarik alokairua ordaintzeko zailtasunak dituela aipatzen du. Baita lakoak orain txertatuko diren kolektiboen zerrendatik presoak atera dituela ere. Bestalde, Ayusok, Murtziako Ciudadanosen traizioaren ondoren, Madrilen hauteskundetarako deia egin duela nabarmentzen du gaurko egunkari honek. Eta bukatzeko, Lulak Brasildarrei Bolsonaroren zentzugabeko erabakiei kasurik ez egiteko eskatu diela ere azpimarratzen du. Berria ikustera pasako gara. Tubacexeko gatazkaren negoziazioa amaitutzat eman dutela da titularra. Argazkiaren bidez aldiz, Fukushimako zauria luzaroan senda ezin dela gogorarazten du. Horretaz gain, akademiako zenbait adituk berdintasun legeari moldaketa batzuk egitea proposatu dutela ere aipatzen du. Bestalde, Harrera elkarteak Ipar Euskal Herriko preso eta iheslari hoien egoera aztertu duela jakinarazten du. Eta amaitzeko, Bilboko Karreras Mujikan, Txomin Badiolaren eta Carlos Martínezen erakusketa bana jarri dutela aipatzen du azalean. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Pérez Nievasek eta Soarezek UPN-rekin duten akordio sendoa defendatu dutela da. Bestalde, azken orduetan kasuen igoera arin bat izan dela jakinarazten du, 76 positiborekin eta 3,6ko tasarekin. Eta azkenik, bihar LGTBIQ+ eta transboiobi marika kolektiboek arrotu zerbitzuko murrizketak salatzeko protesta eginen dutela aipatzen du. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikusiko ditugu orain. Gaur, goizean hegohaizea eta giro nahiko atsegina izango ditugu. Arratsalde gauean aldiz, freskatzera egin eta euritara joko du. Hegoaldeko haizearekin kantauri isurialdeko zenbait lekutan maximoak 20 graduren bueltan izango dira. Zerua partez hodeituta agertuko da, erdi mailako hodei eta goi hodeiekin. Egun aurrera joan ahala, hodeiak ugaritzen joango dira. Arratsaldean zerua oso hodeitsu geratuko da eta euritara joko du, ipar partean bereziki. Arratsaldetik aurrera, haizea ipar-mendebaldera aldatuko da eta indarra hartuko du. Bihar, ostiralean, tenperatura nabarmen jaitsiko da. Maximoak aurreko egunekoak baino 6-7 gradu baxuagoak izango dira eta minimoak ere hotzak izango dira, azken orduetan neurtuko direlarik. Egunaren lehenengo partean zerua oso hodeitsu egongo da eta euria egingo du. Goizean, elurkota 1200-1300 metrotara egongo da. Arratsaldean atertuz joango da eta ostarteak zabalduko dira. Arratsaldearen amaieran eguzkitsu ere egon daiteke. Haizeak ipar-mendebaldetik joko du. Kaixo, Itziber, zer moduz? Egunon, oso ongi, bai, zuek ongi? Bai, ongi, baita ere. Bueno, zu Anarrasiko kidea zara, ezta? Eta duela gutxi, otsailaren 27an manifestazio bat
egin zenuten? Zer dela eta egin zenuten manifestazio hori? Bai, urtero egiten den manifestazio bat da, otsailak 27 Sahararrentzat oso egun berezia da, RAS edo Errepublika Sahararrak urteurrena egiten duelako. Aurten 45 urte dira, hau da, 76. urtean aldarrikatu izan zen Saharako Errepublika Demokratikoa, eta ordutik, Nafarroan behintzat elkarteratzea eta manifestazioa egiten da, otsailak 27an. Aurten gainera, egoera berezia eta modu berezi batean azpimarratzekoa bizitzen ari diren egoera askoz ere larriagoagatik. Eta zergatik da hain garrantzitsua urteurren hau? Zer suposatzen du honek? Pizkata historian atzean egiten badugu, gogoratu behar dugu Mendebaldeko Sahara Espainiar probintzia bat zela. 1985 urtean, Francoren heriotza gertatzean, Espainian maila administratiboak Saharak bere baitan bazuen ere, abandonatu egin zituen eta Mauritania, Argelia eta Marokoren eskutan utzi egin zuen territorioa, lurraldea, beraien esku eta orduan deskolonizazio gabeko deskolonizazio prozesu bat, gatazka bat ebatzi gabea geratu da ordutik. Zer esan nahi duzuen horrek, Martxa Berdea izeneko okupazioa hasi zen orduan, eta hori esan bezala 85. urtean, eta 86. urtean Errepublikaren aldarrikapena egin zen, eta ordutik Mendebaldeko Saharan zenbait eskubideen aldarrikapena egin izan da, esan bezala, ebatzi gabeko gatazka bat delako. Eta orduan, gaur egun zein da egoera? Egoera da, aurretik zituzten eskubideak galdu zituzten, probintzia bat zen, eta orduan beste, demagun, Guadalajarako beste biztanle baten eskubide berdinak zituzten, maila administratiboan, Espainiaren babespean zeudelako. Abandonatuta geratu ziren, Marokok okupatu zituen territorio batzuk, Argeliak abandonatu zituen, Mauritaniak hegoaldetik ere bai azkenean, bereziki Marokok inbaditu zituen zonalde batzuk, eta bertako biztanleek joan behar izan zuten gerratea ebitatuz, eta Argeliako zonalde batean, basamortuaren erdi-erdian, kanpamendu batzuk sortu zituzten, ustez gerrateak iraungo zituen bitartean. Hau da, Saharako pertsona batzuk geratu ziren frentean, borrokan, eta beste batzuk kanpamendu horietan geratu ziren. Pentsatuta, gatazka edo borroka bukatzean, berriro beraien lurraldeetara itzuli ahalko zirela. Zer gertatu zen, Marokoren estrategia izan zela harresi luze eta handi bat eraikitzea erdian, eta orduan horrek esan nahi du Marokok jada inbaditu zituen lurralde batzuk eskuratu zituela, Saharak liberatu zituen beste batzuk, Frente Polisarioak, eta orduan gaur egun 45 urte hauek pasatu dituzte bereizita, Saharako biztanleak ezin dira pasa alde batetik bestera, familiak bereizita geratu ziren, eta 45 urte baino gehiago pasatu dituzte errefuxiatu kanpamentu hauetan, egoera benetan latza batean, basamortua, beraiek deitzen dioten bezala, Hamada zonalde horretan. Orduan, inolako baldintza duinik gabe, eta esan bezala bereizita eta territorio hori edo lurralde hori guztiz inbadituta. Eta orain ez egungo egoerarekin, suposatzen dut oraindik larriagoa izango dela egoera eta baldintzak okerragoak. Bai, baldintza oso kaskarrak dira, bai kanpamentu hauetan bizi diren biztanle taldearentzat, baita territorio okupatu hauetan dauden
besteentzat. Gogoratu behar dugu, Saharak Sahara oso lurralde aberatsa dela, baliabide natural ugari dituelako, eta Marokok etengabe ustiatzen ditu modu ilegal batean. Orduan, oso interes ekonomiko handiak daude, eta gainera ireki zuten horrelako berretxa edo lur zerrenda bat gergerat izeneko horretan, eta horria modu ilegal batean, modu sistematikoan ari ziren, bai, trafikatzen, zonalde Marrokotik asko trafikatu izan da, eta gainera modu ilegal batean zonalde hori erabiltzen. Orduan, biztanle asko protesta egiten, modu baketsu batean protesta egiten pasatu dituzte asteak eta asteak, eta urteak beste toki askotan, baina bereziki zonalde horretan, aurreko urriaren 21-etik protestak modu baketsuak egiten hasi baziren ere, Marokoren erantzuna beti su erabilera izan da, eta azkenean bien arteko su-etenari amaiera eman zuen ja Saharak. Esan nahi dut, zonalde horretan gertatzen ari ziren erasoak hain bortitzak izan da, Mendebaldeko Saharak erabaki zuen hori etzela su-etenaren akordioa, beraiek sinatuta zuten su akordioa, eta apurtutzat eman zuen, eta orduan Saharak ere erantzun zuen, jasotzen ari ziren eraso horri erantzun eman zion, benetan ikusita Marokok su-etena amaitu zuela, eta orduan erantzun egin zuen, eta orduan azaroaren 13-tik gatazka eta su borroka batean ari dira, egoera are larriagoa bihurtuta. Orduan, momentu hauetan, arazo larrienak zeintzuk dira? Arazo larrienak alde batetik Marokok gatazka aurrera eraman duela, eta orduan Saharak erantzun diola, eta orduan benetan gerra batean daudela, zonalde horretan, eta bestetik kanpamentuetan bizi diren bizi baldintza oso eskas horiek beti izan direla kezkagarri, eta orduan horiek ere aipagarriak dira, eta gero, aipatu behar da, Nazio Batuek 55 urte hauetan egin ahal izan dituzten eta sinatu dituzten gauza guztiak bertan bera geratu direla. Hori nik uste ere benetan larria dela. Nazio Batuek onartu zuten eta aipatu zuten autodeterminazio referendu batean parte hartuko zutela, abandonatuta utzi ditu guztiz Mendebaldeko Saharako biztanle guztiak, eta orduan hori ere egoera larria jakinda zer nolako erantzunkizuna izan beharko zuen. Orduan nik uste hor ditugula panorama ezberdinak, nik uste maila internazionalean ere oso berri gutxi iristen zaizkigula, Maroko erdian dagoelako, Espainia erdian dagoelako, Nazio Batuek ere esku hartu beharko dutelako, orduan, dakigun bezala berri asko estaltzen dira, ez zaizkigu iristen, eta iristen zaizkigun horiek askotan oso manipulatuta, kasu honetan argi dago Marokok su-etena amaitu zuela, eta ona iristen zaiguna bakarrikan Saharak ere erantzun duela, o inkluso Saharak gerra hasi duela, eta orduan oso diskurtso larria da hori horrela aipatzea, jakinda 55 urtetan guztiz abandonatuta egon direla, eta Europak hor ere zer esan handia duelako. Eta zer egin beharko litzateke hau konpontzeko edo zer egin daiteke? Egin daitezken gauzen artean lehenik eta behin ezagutzera eman. Nik uste jende askok ez dakiela sikiera Espainiako probintzia bat izan zela, Espainiak guztiz abandonatu zituela tripartito akordio horiek eman zirenean, giza eskubideak etengabe urratu egin direla bai okupatutako lurraldeetan, bai liberatutako horietan edo kanpamenduetan. Orduan, nik uste lehenik eta behin kontzientzia hartu behar dugula guk
benetan ezagutu hor gertatzen ari dena, hori alde batetik, eta gero bestetik aldarrikatu. Eta, bueno, eskatu mesedez Nazio Batuek esku hartu dezatela jada zin egin zuten moduan, orduan hori lehenik eta behin, eskatu aldugu ere bai erakundeei, gobernuei, eta kasu honetan Espainiar Estatuko gobernuari mesedez erantzule moduan erantzun dezala, berak jokatu dezala erantzule gisa eta onartu dezala berak hor zer nolako ardura duen. Eta gero, bueno, Nafarroako Parlamentuan ere eskatu horrelako bortizkerien aurrean salaketak ematea, eta gero guk, pues, esan dugun bezala, ezagutzera eman, eta aldugun heinean ere kolaboratu edo kooperatu egiten diren, bueno, pues, material bilketa, elikagai bilketa, eta horrelakoetan ere nik uste sentsibilizatu eta jakin benetan pertsona asko larrian pasatzen dituztela urteak eta urteak. Orduan zuek Anarrasetik zer egiten duzu, pixkat kontzientziazio lan hori eta kanpaina horiek? Bai, hori da. Anarras 89. urtean sortu zen, eta ordutik proiektu ezberdinak aurrera eramaten dituzte han esan dugun, errefuxiatu kanpamentu horietan. Pentsatu behar dugu milaka eta milaka pertsona bizi direla, 55 urte pasa dira, eta hasieran printzipioz, bueno, ume eta emakume batzuk joan baziren ere, azkenean familiak, eta bueno, belaunaldi ezberdinak jaiotzen joan dira, orduan oso kanpamendu zabalak dira. Orduan, Anarrasek egiten duena hor, bueno, proiektu ezberdinak aurrera eraman, bereziki osasun mailako proiektua, hezkuntzan mailan ere bai, jaio berrientzako esnea izeneko proiektu bat ere eramaten da. Eta gero maila teknikoan ere, erreparazioak eta zenbait eraikuntza ere bai. Orduan, hemen egiten dena da, erakunde publikoetan, bai Nafarroako gobernuan, bai udaletxeetan, bai bestelako donatiboi esker proiektuak finantziatu, eta orduan han aurrera eraman, bertako arduradunekin batera, eta bueno, urtean bitan hemengo profesionalak aradoaz, bai teknikoak, bai sendagile mota ezberdinak, erizainak ere bai, eta egiten dena da, han bai jarraipena egin, adibidez, sendagileak edo erizainak baldin badoaz, hango pazienteei ere bai jarraipena egiten zaie, eta bereziki hango erizain tekniko eta sendagileei ere formakuntza eman, beraiek jarraipena gero egin ahal izateko. Orduan, bueno, pues proiektua oso zabala da, urtean behin ere karabana handi bat bidaltzen da, orain ja bidaltzear dago, eta bertan material teknikoa, gauzak bertako proiektuak hornitzeko eta liburuak adibidez egiteko, imprimatzeko materiala, gauza pila eramaten dira karabana horietan, eta hori, Anarrasek egiten duena modu oso laburbilduan. Gauza asko egiten dituzue, orduan. Eta denbora honetan nola joan da evoluzionatzen? Somatu duzu ezakit jaso dituzue fruituak, ala geroz eta jende gehiago kolaboratzen du, zer somatu duzue? Bai, nik uste, hemen Nafarroan pertsona askok oso gertu bizi izan dute Saharako egoera. Motibo batetik edo bestetik, nik uste kontzientzia jendeak badu ardura hartu du horretan. Orduan, implikazioa polita da, ojala geroz eta handiagoa izatea, baina, esan behar dut, orokorrean, zonalde honetan, nik uste sentsibilizatuta gaude eta kontzientzia hartuta dugu Saharak benetan egoera zaila bizi duela. Ez bada, jendeak egiten ditu edo elkarte ezberdinetan parte hartu, inkluso udan ere umeekin egon, edo inkluso bertara Saharara joan ere egoera ezagutzera, orduan modu batez edo beste kolaboratzen dugu. Zer egin daiteken ere, Nafarroan elkarte ugari dago, Sahararen
Saharari laguntza ematen diotenak, orduan nik uste, bazkide izan da, edo diru laguntza puntual bat emanda, edo donatiboak eginda, nik uste asko lagundu aldugula. Baina orokorrean uste dut kontzientzia badagoela, adibidez, aipatzearren Iturramako Institutuan proiektu polita dute eta bertako ikasle eta irakaslei esker Sahararen egoera ere ezagutzera eman da, orduan, ari dira gauza politak egiten. Bai. Eta orain zeintzuk dira erronka nagusiak edo behar nagusiak? Bueno, claro, Izurrite garaian gauden hauetan, hemen egoera aldaketa egon bada, pentsan, claro, aipatu behar dugu kanpamentuetan, errefuxiatu kanpamentuetan, laguntza internazionala ezinbestekoa dela, baliabide gutxi dituztelako eta orduan beti behar dituzte horrelako laguntzak. Orduan, claro, mugatu izan da, orain Izurrite garaian, ez da kooperanterik egon, proiektuak blokeatu egin dira, aurreko urteko karabana orain martxoan ateratzen dena bertan bera geldatu zen, horrek eragiten duen guztiarekin. Orduan, orain egoera esan genezake larriagoa dela, gure laguntza geroz eta gehiago beharko dute egun hauetan, eta esan dugu beraien antolakuntza ere pandemia garaian bikaina izan dela eta aurre egin izan diote, beraiek ere badituzte beraien zenbait baliabide, orduan, eta talde moduan erantzuteko ohitura oso ohitura dute, orduan behar bat sortatzen denean inplikazioa ere kolektiboa da. Orduan, zentzu horretan ongi erantzun dute, baina oraingo beharrak pandemiari aurre egiteko dakizkigun bestelako baliabideak blokeatuta egon direlako. Eta orduan orain, nola kolaboratu daiteke adibidez zuekin, Ana Arrasekin? Bueno, Ana Arrasek esan bezala taldean parte hartuta, Ana Arrasek bolondrez moduan beti egon daiteke zer aportatzerik, laguntza ekonomikoak ere bai egin daitezke, donatibo moduan, edo bestela bazkide izan da, eta kuota bat ordainduta. Eta nola ez, orain egiten diren mobilizazioetan parte hartuta. Gogoratu behar dugu, Saharako Nafarroako plataformak deialdi ezberdinak egin ditu, gerra egoera hau salatu ahal izateko. Ordua, egon dira Zangotza, Tutera, etengabe Nafarroa mailan egon dira elkarteratze ugari, aurreko otsailako 27 manifestazio handia ere Iruñan, orduan ikuste parte hartzeko modu polita bertara gerturatu eta esan dugun bezala egoera ezagutzera ematen. Ez dakit bukatzeko zerbait faltatu izan zaigun ez dugun esan edo mezuren bat bidaltzea gustatuko litzaizuken? Ez, eskerrak benetan jada kontzientzia hartuta duten guztiei eta poliki nik uste hori, denok dugula zer egin eta bereziki denok dugula zer aldarrikatu. Eta lortu behar dugu Espainiako gobernuak erantzunkizun hori onartzea, Nazio Batuek ere bai behingoz esku hartzea eta aldugun heinean gauza horiek egin eta beraien egoera eta benetan giza eskubide horiek aldarrikatu ditzagun egoerarekin amaitzeko. Mila esker, Aitziber gurekin hitz egiteagatik eta kontatzeagatik eskatzen den egoera. Eskerrik asko zuei ere, tarte hau eskaintzeagatik, ze guretzat ere, bada ezagutzera emateko modu polita, orduan benetan eskerrik asko zuei egiten duzuen lanagatik. Zuri eta egonen gara, harremanetan. Oso ongi, eskerrik asko. Gora arte, bai berdin. Ale, agur. Udalerrietako albisteetara pasako gara. Uharten Florezika dokumentalaren proiekzioa eginen dute bihar arratsaldeko 7etan kulturetxean. Dokumentalean, Josefina Lambertok bere bizitzako ibilbide gogorraren berri ematen du bertatik bertara.
Bere aitaren eta 14 urteko ahizparen bahiketa eta erailketa krudeletik, bere ahizpa eta amarekin batera bizirauteko jasan behar izan zituzten atsekabeetara arte. Sarrera doakoa izango da, aldez aurretik online erreserbatuta. Bestalde, uharteko literatur lehiaketa martxan dago. Aurtengoan 2 diziplina daude, narrazio laburra eta komikia. Lehiaketa lehen hezkuntzako 3., 4., 5. eta 6. mailako ikaslei zuzendua dago eta 2 hizkuntzatan aurkeztu ahal izango dira lanak. Aurtengo sariketaren gaia librea izango da. Beraz, parte hartzaileek gustukoen duten istorioa garatzeko aukera izango dute. Lehiaketaren oinarriak udalaren webgunean kontsulta daitezke. Gainera, honekin lotuta, komiki eta narrazio tailerrak antolatu dituzte. 9 eta 12 urte bitarteko aurrei zuzenduta daude eta martxoaren 26 baino lehen eman beharko da izena, helbide elektroniko ala telefono bidez. Tailerren inguruko informazio guztia eta matrikula horria udalaren webgunean daude. Eta bestalde, martxoaren 28an igandea espelio ateraldiak eginen dituzte. Goizeko 10etan abiatuko dira San Juan plazatik eta arratsaldeko 5etan itzuliko dira toki berera. 2 talde eginen dituzte adinaren arabera. Batean 2006, 7 eta 8 urteetan jaiotako gazteak joanen dira, eta bestean 2005 urtera arte jaiotakoak. Talde bakoitza Urbasakoa itzulo desberdin batera joango da, eta uharteko 12 eta 30 urte bitartekoentzat jarduera 10 euroko prezioa izanen du eta 20 eurokoa besteentzat. Izen emateko azken eguna bihar izango da Ugazten. Eta gai aldatuz, datorren astean aste intsumisoa ospatuko dute Uharten. Asteazkenean, si te mandan una carta, la insumisión retratada por un fotero desobediente liburuaren aurkezpena eta argazki erakusketa izanen dira Jose Lakaieren eskutik kulturetxean. Liburuaren aurkezpena 7etan izango da eta erakusketa martxoaren 31 arte bisitatzeko aukera egongo da. Gainera, ostegunean martxoaren 18an 2 urte 4 hilabete eta egun bat dokumentala proiektatuko dute arratsaldeko 6:30 kulturetxean. 80ko hamarkadako derrigorrezko zerbitzu militarraren aurkako mugimenduari buruzko ikerketa politiko, sozial eta barru-barrukoa egiten du zuzendariak. Dokumentalaren ondoren gainera, mahai ingurua egongo da dokumentalaren egileekin eta uharteko intsumisoei aitorpen eginen zaie. Sarrera doakoa izango da aldez aurretik online erreserbatuta. Eta bukatzeko, udako kanpaldiak antolatu dituzte Zuhatzan. Uztailaren 26tik 30 izanen dira eta 2 talde egingo dituzte, bata 2007 eta 8 urteetan jaiotakoentzat eta bestea 2004, 5 eta 6 urteetakoentzat. Izen emateko azken eguna bihar izango da Ugazten eta prezioak online kontsulta daitezke. Eta Iruñean, apirilaren 30ean bukatuko da epea lehen hezkuntzako eta 2. hezkuntzako lehen zikloko ikaslei zuzendutako literaturako eskola lehiaketaren edizio berrirako lanak aurkezteko epea. Lehiaketaren xedea da Iruñean erroldatuta dauden 6 eta 14 urte bitarteko aurrek edo haien ikastetxea Iruñean duten ikasleek egindako lanik onenak saritzea. Lehiaketak 2 modalitate ditu, ipuinak eta komikiak, biak bai gaztelaniaz bai euskaraz. Ipuinen modalitatean 4 kategoria ezarri dira ikasmailaren arabera. Egileek lan bana aurkezten ahalko dute modalitate bakoitzeko, eta horiek gai librekoak, jatorrizkoak eta argitaratu gabeak izan beharko dute. Lan bera ezin izanen da euskaraz eta gaztelaniaz aurkeztu. Aurkeztutako lanek ezin izanen dute ez bultzatu ez erreproduzitu jarrera diskriminatzaile, xenofobo edo sexistarik. Ez da pertsonen duintasunaren eta giza eskubideen kontra doazenik ere. Ipuinen kategorian lanek kategoriaren arabera 2 eta 4 orriren artean izan behar dituzte. Alde bakar batez idatziak, ilustrazioak barne. Eta komiki modalitatean lanek 4 edo 5 orri izaten ahalko dituzte urrenez urren, kategoriaren arabera. Eta bukatzeko, 2006an hasitako Arrosadia Lezkairuko hirigintza garapena amaitu da. 184 milioi euroko inbertsioa eduki du, aurreikusitakoa baino 32 milioi gutxiago. Garapen horren ondorioz, hiriko iparraldeko beste eremu batzuetan gune publiko berriak sortu dira. Lursailaren jabeei eraikitzeko eskubideak egotzi baitizkiete Arrosadia Lezkairun. Hala, Iruñeak hiriko hegoaldeko fisionomia guztiz eraldatu du. Jarduera ekonomiko txikiren bat zuten lurzatietan eta gutxik zeuden orubeetan auzo berri bat gauzatu da. Dentsitate ertaineko bizitegi erabilerakoa. 2 gune desberdinekin, Arrosadia eta Lezkairu. 2. zabalgunekoaren antzeko
bilbea du eta ekipamenduak, establezimenduak, bulegoak, espazio libreak eta aisialdirako berdegune zabalak ditu. Halaber, garapenari esker hirigintza proiektuak abian jarri dira hiriko beste eremuetan, non udalak erabilera publikoko lurzoruak lortu baititu lurzati horien jabeek Arrosadia Lezkairun eraikitzeko eskubideak jasotzearen truke. Horrela, egin ahal izan dira Arantzadiko inguruneko parkea, Trinitariosekoa Hego Txantrean egun egiten ari direnaren parte handi bat eta Hiltegi Zaharreko Orubekoa. Halaber, Zaragozako etorbideko gasolindegia lekuz aldatu da eta Sanduzelaiko igerilekurako orubea lortu. 15 urteko obrak izan dira eta 11 fasetan antolatu dira. Kaixo, Iana, zer moduz? Kaixo, ongi, hementxe, zuekin solasaldia mantentzeko gogoz. Bueno, konta iguzu pixkatzu, ELA sindikatuko irakaskuntzako arduraduna ez, zara? Eta suposatzen dut pandemiaren egoera guztionek lan asko emango zizuela. Bai, egia esan ikasturte hau ez da bat erraza izan, iazko ikasturte bukaera ere gogorra izan zen oso, baina kontu etzen iazko ikasturtean bukatu, bai. Ikasturte hau ere, bueno, nekez daramate irakasle askok eta askok. Eta, bueno, pixkat aipatu nahi dut, bai, zein izan den guretzat COVID krisionek ekarri duen ondorio larrienetako bat hezkuntza sisteman. Eta hori bada, lan zama handiagotu dela izugarri, bai. Oro har, hezkuntzako langile guztietan, zuzendaritza taldeetan zer esanik ez, baina hori ni zentratuko naiz pixkat irakasleetan. Eta saiatuko naiz labur azaltzen zergatik, ez, zamatu dena hainbeste irakasleagoa. Bueno, arrazoi desberdina daude, baina gure ustez garrantzitsuena da, irakasleek beren burua ikusi dute behartua pandemia garai hontan, batetik klasean fisikoki zeuden ikasleak atenditzera eta bestetik gaixo edo konfinatuta zeuden ikasleak atenditzera, bai. Bi gauza egin behar izan dituzte aldi berean inolako jarraibide eta baliabiderik gabe. Eta, bueno, horrek izugarrizko lana eta ardura suposatu du, bai. Egia da hezkuntzak hasieran esan zigula ikasle horiek, etxean zeuden ikasle horiek hartatu behar zirela gaixotasun arrunta izango balute bezala, baina, bueno, gaixotasun arrunta zutenean ikasleek pandemian aurretik, pare bat egun zutxe egiten zuten eta gelara zetozen, edo gehienezek gripe bat aste betekoa. Baina ez ziren hainbeste ikasle izaten eta 15 egun edo gehiagoko utxe egiteak. Orduan, noski, batetik hori ikusi dute irakasleek, ikasle horiek gero arduragatik eta profesionaltasunagatik nahi izan dituzte atenditu, bai, normala den bezala, eta beste batzutan igual presioa jaso dute ikastetxetik edo familiatik, eta azkenean ondorio izan da, gaintzama izugarri inolako baliebiderik gabe. Denbora berri baten aurrean ez, eta gainera ere teknologiak erabiltzen ikasteko behar horrekin. Bai, eta gainera hori da, teknologiak aipatu dituzuela, egoera hau ahalik eta arinena egin nahian edo, irakasle batzuk erabili dute, edo askok erabili dute, Meet bidezko klase telematikok erabili dituzte, bai, lanzama arindu nahian edo, zuzeneko bideoklaseak ematen zituzten. Baina, honek ere ekarri ditu arazoak, bai, ez da berdina klasea ematea modu presentzialean edo online. Orduan egokitu behar izan dute sistema, eta bi gauzak aldi berean egiteak, ez da gauza bakar bat egite bezain efektiboa, bai? Hezkuntza kalitateak kasu horietan jaitsi egiten da, dudarik gabe, ez da kabueltarik horrek. Eta gainera, irudiaren eta datuaren babesak ere ez dira bermatzen modu hontan. Orduan hori ez da soluzioa, bere borondate honez eta izugarrizko esfortzua eginez egin dute, baina hori da, beti bezala, neurri guztiak etorri da irakasleagoaren eskutik etorri dira, bai? Eta, hori da salatzen duguna. Eta gainera, arazoak ere ekarri dituzte. Barkatu, Maialen?
Bai, askotan ere arazoak ekarri dituzte. Bai, horregatik, hori ez da soluzioa, ez da bidea, eta egoera honen aurrean gure eskaerak oso zehatzak dira, bai, hezkuntzari eskatu diogu, salbuespenezko garai honetarako, teleirakaskuntza arautzeko negoziazio prozesu bat martxan jartzea, bakarrik garai hontarako, bale? Bestetik ere eskatu diogu, irakasle gehiago, ikasle konfinatuak atenditzeko, bai, mintegiak hornitzea. Eta azkenik, teknologia neutrala ez denez, plataforma telematiko eta publiko propioa sortzea hezkuntzak. Baina, momentuz, entzungor egiten du, eta horregatik jarraitzen dugu, leku guztietan hau eskatuz eta salatuz, bai. Eta gainera, egoera berezionetaz gainez, badaude ere beste arazo batzuk irakaskuntzan. Bai, hori da, batetik Lanzamarena aipatu dugu, eta bestetik ere, begira, osasunari dagokionez ere aipatu nahi du beste puntu bat, eta bada, irakasle zaurgarriek, eta aurre hezkuntzako irakasleek, eta lehen hezkuntzako zenbaitzuk ere, pandemia garai hontan ez dutela sentitu beren burua babestua hezkuntza departamentuarengatik, bai? Pertsona hauen zatez dira babes neurri, osasuna babesteko neurri bereziak ezarri. FFP2 musukoak adibidez beren kabuz erosi behar izan dituzte. Eta noski horrek Lanzamaz gain, gero ziurgabetasun egoera honek, kezka honek, egoera gogorra ekarri ditu, bai? Eta adibidez, ari da gertatzen. Hori da, txertoarekin, gauza, berazkenean, Maite, txertoarekin maiz eskatu dugu, maiz sektorialetan, eta osasun eta segurtasun batzordetan informazioa, bai? Planifikazioa, protokoloa nola izango den, guk gure langileak informatzeko, bai? Gauzak garbi baldin baditugu, dena errazagoa da. Ulertzen baldin badugu zer datorkigun aurrean, erraz eramaten dugu. Baina ez dugu inolako informaziori jaso. Beraiek argudiatzen dutena, bada osasun departamentuen eskumena dela. Eta bai, guk hori ulertzen dugu, hola da, baina hezkuntzaren langileak dira, txertatzen ari direnak orain, orduan, hezkuntzak bere langileak informatu eta babestu beharko lituzke, bai. Eta gauza asko dauzkagu oraindik airean, adibidez, ez dakigu pertsona zaurgarriak eta 55 urtetik gorakoak noiz txertatuko diren. Eta pentsa, beharrezkoak dira, bai, zaurgarriak badirudi alboratu ditugula, bai babesaren neurrian, bai musukoekin edo orain txertoaren garaian ere, eta lehen lerroan dauden langileak dira. Esentziala den lanpostu bat betetzen ari dira, eta inork ez dakigu noiz eta zer egingo duten beraiekin, ez? Orduan, hor kezka dugu eta gure aldarrikapena lehen kolektibo hori edo pertsona talde hori txertatu dezaten. Eta are gehiago, barkatu Maite, ikusirik ekainan bigarren hezkuntza eta lanbide heziketako posaketa daudela. Eta irakasle horietako batzuk epaimaian egon beharko dutela eta beste batzuk oposaketara aurkeztu eta bar. Orduan, babestu behar ditugu langile guztiak eta bereziki hauek. Lanbide heziketa aipatu duzula, han ere arazoren batez ari da sortzen lanbide heziketako irakasleekin. Hori da, baita. Lanbide heziketako irakasle teknikoen kidegoa, LOMLOek, hezkuntzako lege berriak, jasotzen du desagertzear dagoen kidego bat bezala. Orduan, gaur egun lanbide heziketako irakasle teknikoen artean unibertsitate gradua dutenak A mailara pasako dira, eta hori oso ongi ikusten dugu noski, baina inor bazterrean utzi gabe. Eta LOMLOek bazterrean uzten ditu gradua ez duten irakasleak, Orduan ikusten dugu ondorio izango dutela, bai funtzionariongan, baina batez ere, behin-behineko langileengan, eta orain masterra edo formazio pedagogikoa ikasten ari diren hoiengan ere. Behin-behinekoak ezingo dute jarraitu lanean, edo ez behintzat orain arte bezala, eta formazio pedagogikoa lortzen ari diren horiek ezingo dute lanean hasi, ez da. Orduan egoera, gogorra. Oraindik
Madriletik arautu behar dira, LOMLOE zehaztu egin behar da, bai, arau bidez, baina hori, Hezkuntza Departamentuari behin eta berriz eskatzen diogu, langile hauen eskubideak eta lan baldintzak bermatzeko apostu eta presio egin dezan estatuan, bai? Guretzat funtsezkoa da. Ze, sistemak behar ditu irakasle hauek. Eta gainera, orain arte lanean aritu dira, baldintza batzuekin, eta ezin dugu onartu, orain egun batetik bestera, beren baldintzak okertzea, aldatzea, edo persona hauek alboan uztea. Gainera, behin-behinekotasuna ez, asko aipatzen da irakasleen arazo bat bezala. Eta geroz eta gehiago ez, ari da gertatzen. Hori da. Eskuartean daukagun beste arazo potolo bada, bai, behin-behinekotasunarena. Administrazioan oro har ematen da, eta hezkuntzan adibidez, langileen 40% gorakoa da, bai, izugarria. Gainera behin-behinekotasun hau bada abusuzkoa eta iruzurrezkoa, Europak adierazi duen bezala, bai. Eta orduan, elak badauka konsolidazio proposamen bat. Modu ez traumatikoan behin-behinekotasunarekin amaitzeko. Eta zer esan nahi dugu, esaten dugunan modu ez traumatikoan, urteak eta urteak, adibidez hezkuntzan gure sektorean, lanean ari diren irakasleek aukera izan dezaten lanpostua egonkortzeko. Eta hortarako, ari gara proposamena sozializatzen, gainerako sindikatuekin minimoak adosten edo adostu nahian, eta gobernuak, Nafarroakoa, Erkidegokoa eta estatukoa interpelatzen, norabide hontan elkarrekin lan egin dezagon. Hortan ere, erronka ederra, baino egin beharrekoa. Eta, bestalde, lehen ere, aipatu dugu ez lanbide heziketako kontua, eta Sakanako zentroan ere... Bai, Maite, begira, hemen Sakanako zentruan duela aste batzuk bertako irakasleek jaso zuten berria, Hezkuntza Departamentuak asmoa zuela erdi mailako kirol teknikarien zikloak ikastetxetik kanporatzeko, baina zorionez berehala irakasle talde bat hasi zen mobilizatzen zonaldeko beste eragileekin eta sindikatuekin, prentsaurreko bat eskaini zuten, parlamentura ere jundira, eta aste honetan, uste dute duela 2 egun, okerrez banaiz, publiko eginda berria, mantenduko direla zikloiek Sakanan, eta gainera mikroinformatikako sistemak eta sareak ikasketa berri batzuk ere eskainiko direla euskeraz. Orduan, hemendik zoriondu nahi dugu, irakasle taldea eta bereiekin mugitu diren garen gainerako eragileak eta adierazi, azkenean, hau dela gauzak lortzeko eta mantentzeko bidea, mobilizazioa. Orduan, alde hortatik oso pozik. Hainbeste arazoen artean, behintzat albiste hon bat ere badago, ez? Hori da. Eta, aipatu nahi nuen ere, Mendigorriako D-eredua ere, azkenean Mendigorriako familiek ere lortu dute D-eredua beren ikastetxean jartzea. Orduan, adibideak baditugu. Eta argi utzi nahi dut, ez, lorpen guzti hauek izan direla, borroka edo mobilizazioen ondoren lortutakoak. Orduan, hemendik gonbidapena hortarako, egoera bidegabe bat ematen den bakoitzean, hortik ekin beharko diogula, konpontzeko. Eta horretan dabiltza ere, Castejonen, bai sistematikatera nahi. Hori da. Hortan dabiltza, Castejone bigarren urte jarraian eskatu du paitik ateratzeko baimena, baina, hortxe dabiltza, momentuz ez diote baimena, ez diote onartu, baina begira, klaustroaren 78,8ak babesten du eskaera hau, eta eskola kontseiluaren 100%. Orduan, eta zergatik eskatzen dute paitik ateratzea, argi eta garbi esaten dute beren irtera planean, pai ez delako bideragarria, paik berak daukan estruktura pedagogikoangatik ikastetxe hortan. Adibidez esaten dute,
ingelesez ematen dituzten klaseetan, edukiak asko jaitsi behar dituztela, edo gauza berdina ingelesez eta gazteleraz errepikatu, horrek egiten du erritmoa erabat moteldu eta edukiak hustu egiten ditu, bai? Gero, bestetik, ingelesez ematen diren arloetan, noski, ikasleen kompetentziak askoz kompetentzia gutxiago jasotzen ditu ikasleak, bai. Gainera ez dute ikusten ingelesaren ezagutzan alderik dagoenik pai aurreko ikasleek zeukatenarekin konparatuz, bai. Eta, hortaz aparte, azken kanpo ebaluazioak adierazi zuen, gaztelaniaz, espresioa eta idatzizko ulermena hobetu behar zutela. Orduan, dudari gabe hortik atera nahi dute. Orduan, beste behin ere, hemendik gure eskaera, azkenean komunitatearen borondatea errespetatzeko ze gogoratu behar dugu, bai ezarri izan zela ikastetxean, bai. Orduan, zentzuz eta arduraz jokatzen duen hezkuntza departamentuak. Argi dago haiek ere borrokin jarraituko dutela, ez? 2 urtetan ere. Hori da, dudarik gabe eta gainera, gure babesa daukate hasieratik eta egoera bidegabe hauei, irten bidea eman nahian egongo gara beti. Orduan, zuek elatik jarraituko duzu ez, arazo guzti hauek salatzen eta hori da, salatzen, sozializatzen eta indarrak biltzen, soluzio egoki bat izan dezaten arazo guzti hauek, dudarik gabe. Pandemia mila arazo sortu dituela, baina betzak zabiltzate. Hori da, hortxe bai, eta egoera berri egokitu behar, baina hori, krisi egoera batek eskatzen ditu derrigorrez, baliabide gehiago, eta ezin zaio krisi egoera bati erantzun egoera arrunt bat izango balitz bezala, ez? Hortik sortzen da, inbertsio falta hortatik sortzen dira edo handitzen dira, egotzen dira arazoak, bai. Orduan, hor egin behar dugu indarra. Eta jarraituko dugu egite. Ez dakit, arazo pila aipatu ditugu, ez dakit baten bat faltatu izan zaigun aipatzeko edo zerbait gehitu nahiko zenukeen, ala mezuren bat bidali? Nik uste, hori da, egia da arazo asko aipatu ditugula, gai garrantzitsuenak edo orain bururatzen zaizkidanak mai gainean jarri ditugu, ikusi dugu ere, berri pozgarriek ere badaudela, ikusi dugu ondorioz zein den bidea, hortarako, eta nik hemendik animatzen ditut hori, olako egoerak bizi dituzten personak, borrokatzera, mobilizatzera, antolatzera, arazoi irtenbidea bilatzeko dudarik gabe. Mila esker. Oian, egiteagatik eta guztio kontatzeagatik. Zuri ere Maite eta ongi izan urren arte. Bai, berdin. Gero arte. Gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker hori egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.